Arratsalde on guztioi, ongi etorri Gros Erremonte txapelketaren aurkezpenera. Mai gainean Andoni Galdos, Grosen ordezkaria, Ariz Juan Enea, aurtengo banakako txapeldun berria, eta ni Xabi González naiz, Oriamendiko ordezkaria. Lehenik eta behin eskerrak eman Grosi, aurten ere Erremonte txapelketanen jaialdia gurekin antolatzeagatik. Zeren ez da bakarrik Erremonte txapelketa bat, baizik eta Garagardo festa da. Orain dela 2 urte lehen aldiz antolatu genuen, oso arrakasta ona eta jarrera ona izan zuen, jende pila etorri zen frontoira, eta aurten errepikatzen dugu formula antzeko bat, espero dugu jendea frontoira hurbiltzea. Jaialdiari buruz esan, arratseko 4 ateak irekiko direla, eta 12 arte egongo dela festa giroa frontoian. Eta Erremontea ere noski formatu hau 5etan izango da txapelketa, eta egun bertan txapeldun bat izango da. 4 bikote egongo dira nor baino nork, Gorriz Aldabe eta Juan Enea, Horiz Jabalera eta Barrenetxea, Berdez Goikoetxea eta Larrañaga, eta Urdinez Ezkurra eta Azpiroz. Ikusten dezuten bezala, kamiseten diseinu berriak dira, aurten ere. Orain dela 2 urte ere diseinu berriak, pixkat bereziak, Grosen antzekoak egin genituen, aurten ere berriak dira. Eta, 2 semifinalak izango dira lehendabizi, Jabalera Barrenetxea eta Goikoetxea Larrañaga, eta gero Aldabe Juan Enea eta Ezkurra Azpiroz. Irabazten dutenek finala jokatuko dute. Baina, esan bezala ez da Erremontea bakarrik egongo galarretan, jai giroa egongo da, eta orain Andonik esplikatuko du pixkat zer gehiago aurkituko dugun jaialdian. Orain dela 2 urte egindako formato berean egingo dugu festa. Ondo egindako gauz guztiak asko izan zirenak errepikatu eta erdipurdi egindakoak hobetu. Partiduak jokatzen ari den bitartean, festa egongo da frontoi barruan, DJak egongo dira, barrak noski Garagardoz beteak, eta bukatuta segitun, kanpokaldean DJak egongo dira baita ere, ikuskizun sorpresa bat ere egongo da, eta Garagardo barra luze bat, Gipuzkoako Garagardotik egonbidatu batzuekin, gureaz Grosez aparte, Meta, Bagabiga eta Pagoarekin. Food truckak ere egongo dira, burgerrak eta danetik jan ahal izateko. Jai borobila. Txapelketa hau orain dela 2 urte bazala txapelketa oso espeziala da pilotarintzako. Egun baten jokatzen den txapelketa da, final erdik eta finala. Eta egia esan pilotarik gauza berri hoitara oso ongi eta postik ohitzen gera. Bikotik ere oso indartsu izaten ere lau izateken, eta egia esan pilotarintzeko oso polita da. Eta gainera, orain dela 2 urte izan zen bezala kriston festa da. Pilotarik azkenen kantxan alden guzti ematen dugu, baina ikusi eta egun hau oso espeziala, pilotari saiatuko era gauza berrik egiten. Nik uste seriotasunez jokatu behar dela, baina imar dela gauza berrik eta innovadorek. Orduan nik uste pilotari guztik horteko pres gaudela, oso ongi preparatu dugu aurten gu da, honen uda bukaeran egiten da txapelketa hau, orduan denak topera egiteko era, eta azkenen denak irauzten saiatuko era, baina ikuskizun handiot ematen saiatuko era, nire partetik ere albaldima irauzten saiatuko naiz, eta guk prometitzen alduguna da nivela oso ona emango dugula. Bai ez, nik bezala atzele batentzako binakako txapelketa da urteko ratoik gaun dira, eta zuk esan duzun bezala hilean bukaeran hastea txapelketa hori, eta hortako puntu prepauta aiatzea Gros txapelketa honta, ambiente ikusgarri bat egotea frontoian, da oso motibauta bat frontoira. Egia esan finala bukate gero dudo batzu banitun, baina ikusi eta deus handirik ez dela eta entrenamentu baten dutela oso ona, egia esan finaleko inertzia horrek nik uste aieteko naizera eta gogo betez txapelketa polita hau aurretik hartzeko. Sí, yo creo que todas las parejas tienen mucho nivel, tanto adelante como atrás, están bien compensadas, pero yo creo que una pareja es muy potente, la de Ezkurra segundo Azpiroz, pero bueno, en las semifinales hemos evitado, a ver si no llegan a la final y nosotros llegamos a la final y conseguimos la txapela. Bigarren urtez Gros eta Erremontea elkartzen ditugu. Egia esan oso gustoko dugun kirola da,
azkarra, alaia eta gaztea, eta grossen baloreak uste dut oso ondo islatzen dituna. Bueno, erremonteaz gain, Garagardo festa denez, ez da bakarrik gros egongo, beste 3 garagardotegi Gipuzkoar egongo dira, Astigarragako Meta, Donostiako Bagabiga eta Oiartzungo Bagoa. Orain dela 2 urteko festa brutala izan zen eta aurtengoa hobea izango da.